izanen da ibilaldi bat, izena duen bezala, 11 etapan egokituta, eta bi helburu garrantzitsuekin. Alde batetik egingo duguna da Palestinarekiko elkartasun zare zabal hori berriro zabaltzen eta indartzen, Euskal Herrian zehar, eta gero beste aldetikan seinalatzea konpliziak diren enpresak edo administrazioetan dauden konplizitateak. Lelo horri jarraituz, Ibaitik itsasora, horri lotu dugu Euskal Herriko geografiarekin, horregatik hasiko gara Ebron, Ibaian, Tuteran, eta Ebrotik itsasoraino, Kantauri itsasoan, Endainaraino, ez? Jarraituk zuk esan duzun bezala, Ibaitik itsasora, helburu berbera, ez? Herri bat, identitate bat, eta eskubide osoz bizitzeko askatasunean. Giltzanek irudikatzen du Palestinar herriak betidanik bere poltsikoan daraman giltza, bere etxera itzuliko direla eta irekiko dutela bere etxeko atea.